Kaixo, Miren Zubelia Plazaola naiz, eta Batura Yoga Online Estudioko saio honetan zurekin egoteko, momentutxo bat oparitu, eta zure gorputz fisiko zein mentalakin bat itxeko gonbidapena luzatu nahi dutzut. Eguneko edozein momentutan praktikaiteko, saio aproposa, danontzat irekita. Orduan, hasiko gara etzina, bale? Orduan, etzingo gara esterian. Omendatzen dutzu kaltzetinak baldin badakotzu kentzia. Eta, poioku gure bizkarrezurra, lurrian bere kurbatura naturalakin. Bai, zure buruan babeko parte hori apoiau, sakrua, dorsala, eta belaunak tolestuta hankaplantak be lurrian. Kokatuko zu eskumako eskua tripan eta eskerra bihotzean. Eta hemen begixak itxi. Lehenengo eta behin hartu pare bat arnasketa sakon, bai? Oinarte egiten egon zarena alde batera utzi, eta zuregana hurbiltzeko, zuregana etortzeko, espazio eta momentu honekin bat iteko. Leundu zure aurpegiko fakzino danak. Leundu zure mandibula hori, begixak, bekokisa. Eta eruan arretia zure sudur zulotara. Sentiu zela sartzen dan airia zure sudur zulotatik. Eta zela urteten dan. Eta behatu, zure arnasketa prozesu horren, abiadura, ritmoa, zaratia, zelakua dan. Ez eraldatu barik, arnasketa naturala. Dakotzu bi esku. Ez da bat zabelian bestia bihotzean. Arnasketiakin mugitzen dira. Sentitzen duzu zure arnasia, zure tronkuan, zure gorputz fisikoan. Oin gonbidatu nahi dutzut arnastea poliki, luze, oso progresibo, uniformeki hartzen, sudurretik. Eta bebai poliki botaten sudurretik. Eukiko zeben moguan munduko denbora geixen, zure arnasketan, zentraileko. Eta gainera, saiatuko zara arnasiari emuten, sudur zulotatik hasi, eta triparainoko, rekorrido hori iteko denbora eta espazioa. Sudurretik hartzen duzunean sentiu zure birikak airez beteten. Zure eskerreko eskua, mugitu ingo da purtxo bat. Jarraitu saietzak zabaldu arte. Eta gero sentiuko zure tripia bepuztu iten dela eskumako esku hori, mugitzen. Eta botaten dozunean, berdin, lehenengo sentiuko zure tripia puztu iten dela, saietza barrurutz datozela, eta zure bularralde hori be leundu iten dela, edo ustu. Inbeste pare bat arnasketa hemen.
poliki, lasai, denboria emuten. Eta seguruenez, sentiuko zure gorputz mentala be lasaitzen doiala. Zure aktibidade mental hori bez, apurtxo bat gutxitzen doiala. Eta zure arreta dana, zure gandauela. Goxotasunez, leuntasunez, maitasunetik praktikailera gonbidatzen dut. Hurrengo exhalazioen ostian, zure eskuak sabel eta bularretik kendu eta gerturatu zure belaunak bularraldera eta bezarkatu, zure besuak inankak, ekarri zure iztarrak zure sabelalderutz eta sentiuko zure bizkarran apoio hori lur erutz be haundillu iten dela. Gura bozu mobiuzeke suabe, alde, olako masajetxo bat emungo zinen moan, zure lumbarrian. Eta emun bezarkadiari bez, olako maitasunezko toke bat, Beste bateri adierazten xatzun moan, adierazi be bai, maitasun hori zure buruari. Ondo, poliki mugimendu hori gelditu eta jarriko zu eskerreko eskua, eskerreko belaunean, eskumako eskua, eskumako belaunean. Eta zure belaunak separa bengo zu aldetara lagundu zure eskuakin. Separauko dieuran artean eta gero urrundu zure belaunak zure tronkotik separauta dauzela. Urrun dauzela elkartu eta ekarri berriz. Zirkuluak ingo zu belaunekin, bai? Orduan arnasi hartzean zabaldu, separau euran artean, urrundu zure gorputzetik. Bai, besuak luzatu arte, urrun dauzela elkartu eta lagundu zure eskuakin ekartzen zureana. Beste bi, direkzio honetan, sudurretik arnazten, poliki, prisabarik. Zure gorputz fizikoa sentitzen. Zure apoioa bezala aldatzen dan, behatzen, elkartzen dozunean belauna zureana dakotzu askoz pegau, eta lurrera urruntzen dozunean, hor geldiketan da kurbaturatxo bat, lumbarrana, lurretik separauta. Eta oin aldatu ingu, belaunak elkartuta urrundu zure bularretik. Urrun dauzela zabaldu, separa euran artean. Eta separauta ekarri zureana eta ekarri eta gero elkartu berriz. Venga, beste 3. Hartu, urrundu, zabaldu, botaten zabalik ekarri, elkartu. Berriz. Hartu, elkartu eta urrundu, urrun dauzela zabaldu, separa euran artean, ekarri, separauta eta elkartu. Azkena? Ondo, eta hemen esku bakoitza belaunean banan luzatu hanka bat zerura. Suabe. Sentiu zure belauna, zela luzatu dan. Doblau hori eta bestia luzatu. Jarraitu sudurretik arnazten, poliki, mandibula hori lasai eta hanka bat luzatu. Bestia doblau, eta hortxen basoiaz, poliki hor zure belaunan artikulazio hori bez. Leuntasunetik, hor karga barik, sentitzen eta mugitzen. Ondo, bi hankak luzatu zerura. Gura bozu eskuak, separauzeke zure hanketatik, eta mobiuko zure horkatiak. Zirkuluakin horkatiakin, sentiuko zure hankak beaktibaiten, zure oinak beaktibaiten, zure oinetako bihatzak igual lagundu aldotzue, beste aldera, eta saiatu arnaziakin batera, mubiten zure gorputzeko artikulazioak. Hola, hidrataien. Ondo. Gelditu mugimendu hori luzatu besuako inzorbadan, zabalera horretan, gora. Eta ingozu berdine eskuturrakin, horkatiako mugimendu horrek, oin eskuturrakin. Arnaztu eta eskuturrakin zirkuluak. Eskutako atzamarra bez, lagundu ingo xau, eta gero beste aldera.
Ikusi, ez? Oina eta eskuan antzekotasun hori, orkatila eta eskuturran antzekotasun hori, belaun eta ukonduan antzekotasun hori, ez? Eta zure beso eta hankan antzekotasun hori. Oso, ondo. Ekarri eskuak iztarran atzera, bai, doblaukozu zure belaunak, eta hemendako bi aukera. Gura bozu izeke balantzea batzera eta aurrera, ez? Jasarri arte, edo bestela lateral batera igo eta hortik tak, jasarri ingo gara. Bueno, jasartera ez, etorri zarenean zabalduko zu oinak zure esterian zabaleran, bai? Hankaplantak apoiuta lurrian, zu ipurte zurretan zauz, eta utziko zara zure eskuakin hemen espiniletan edo. Saiatuko zara hemen bizkarra aldosuna luzatzen. Bai, orduan hor, tente mantentzen, imagino baten bat hor koronillatik, ez? Dabiela zuri bultza egiten gorutz, zure lumbarra behor borobildu ordez, pentsa guruzula zure silborra saietzetarutzek eta hemen bizkarra zurra mobiuku, bai, eskuak lagunduko zuen. Arnazia hartzen, ez? Bultzatu eskuakin espiniak, eruan sorbaldak atzera, ekarri pelbisa, ez? Apurtxo bat aurrera eta zabaldu saietza bularra eta okotza. Eta arnazia botaten borobildu ingo zara, atzerutz baskulauko zu pelbisaz, eta ez, eskuak inorre ustzia zure espinian, okotza de bularrera. Venga, hartu tente, aurria zabaldu. Bota borobildu atzerutz. Beste hiru, bale? Albozu begixak itxi. Eta ez, batin zure gorputzakin, zure gorputz fizikoaz, arnaziaz, eta apreziau, zurekin egoteko momentutxo hori, ez? Opari baten moan jaso. Ondo, borobildu ostian, hartu eta etorri gorutz. Bueno, besuak zabaldu eta utziko zara hemen eskubarik? Momentutxo bat? Bueno, hartuko hemen eta inguna izango da. Bi belaunak eskerrerutz eta zure tronkoa be eskerrerutz, ez? Gira apurtxo bat hor saietzetatik. Hartu erdira, tente, eta botaten eskumara. Eta zube tronkoaz gira, lagundu eskuak ingura bozu. Hartu erdira, bota esker. Saiatu baino ipurtezurrak eusen lekura eruaten, ez? Hartu erdira, bestela horren joango gara. Bota eskuin. Venga, azkena, hartu erdira, bota esker, eta falta xaku eskumara, hartu erdira, tente, bota eskuin, oso ondo. Bueno, hartu erdira eta jarrizek esku bat atzian besti aurrian, eta lagundu ez, etorten aurrera. Zure taloiak, oina jirauko zu kanporutz, taloiak esterian, eta ziko zara ez, eskuan laguntzia zorbe bai, alde salde, hanka alde baterutz baten, ez? Fango zara oin batera, taloia jaso, bestera, ez? Hemen sentiuku, zela doia zen, ez? Esnatzen, zela konekta jendun bebai gure, horrez, ingliakin, aldakekin, hankak. Oso, ondo. Eta hemen dira fango garena izango da pelbisa igoten eta oinak aurrera begira jarten. Bai? Hemen, izango notzuen gurutzatzeketako zuen besuak, hankan kontrako hanketara, bale? Ez basare hieltzen elkartu apurtxo bat gehiago hankak. Belaunak apurtxo bat doblauku, mikroflexio nabingo zuar, eta zure tronku aurrankan arteko huekora ekarreko zu. Konduak, eskerreko eskuko ukondua eruango zu eskerrerutz eta eskumako eskumarutz, ez? Kontrako aldeak, imagina ukondua zabaldu jendiala. Burua soltau, mandibulia soltau, lepua soltau. Eta pixu hanketako behatzetaraino bekarri. Arnaztu hor. Oso, ondo? Bueno, ingune izango da pelbisa apurtxo bat bajau, bai? Eta inkluso horrein zeke igo bajau, solako rebotetxo batzuk. Bai, guruzu hanketatik igotea, hankan inarretik, orduan pelbisa gora bera hortak. Eta ziko zara poliki eskuak separau bari zure hanketatik, igoten, ez? Hor, sentiuko zu zure, bernak, gero sentiuko zu belaunak, iztarrak, ez? Eta gerrirutz, zure saietzak, eta igoten zoiaz. Bezarkatu ingo zara, begixak itxizeke hor momentutxo baten. Eta bezarkada horretan, ez? Adieraziko zara
maitasuna, hor zurekiko zaintza bat, goxotasun bat, eta eskertu, zure burua bebai zurekin egoteko tartetxo hau hartzeatik. Ondo? Bueno, begisa zabaldu, bezarkada hori soltau, eskuak gerrira gura bozu edo eskuak libre. Belaunak apurtxoa doblau eta zure pelbisakin zirkulotxo batzuk ingozu. Hor apurtxoa mobilizatzen sakrua, lumbarra, pelbisa, arnaztu sudurretik, bai. Saiatuko gara artikulazio honek mugitzen gure arnazketiakin batera. Beste aldera. Eta sinpletasunetik bai gozatu ingu, Eskotan guztak izer topaia urula gozatzeko, oso ondo, bueno, geldituko gara mugimendu horrekin, esteria aurrian egongo gara, hankak zabalik, esterian zabalera, bale? Orduan arnazia hartzen dunean, ekarriko bi eskuak zerura. Botaten doblauku belaunak, linea zentraletik fango gara bajaiten, eta eskuak hankan arteko hueko horretarutze karriko. Pixu eskerreko hankara, eta arnazia hartzen eskumako hankia atzera. Bale, orduan, zure pelbisa bajaukozu zure eskerreko belauna ekarri arte eskerreko horkatian gainera. Eskutako atzamarretan zauzela, zure pelbisari zirkulo batzuk ingoxatzu. Eskumako hanka hori luze, zure belaun hori beluze, eta loia, fango da bebai jiraien, zirkulo horretan, beste aldera, arnaztu. Oso ondo. Bueno, poliki-poliki geldituko mugimendua, belauna apoiauku, eskumako enpeinia apoiauku, pelbisa atzera eta aurreko hanka hori be atzera ekarriko zu. Belauna mokorran zabaleran, aldakan zabaleran, enpeinia pegauta lurrera, zipurdisa eta loiarutze ekarriko zu. Besuak luze eta eskuak apoiauta. Beko kisa lurrera eroango zu momentutxo baten eta arnazketa bat hartuko hemen. Tolatutxo batzuk ingo. Arnazi hartzen burua jaso, pelbisa jaso, bizkarrezurra borobilu. Karriko zu sorbaldak eskuturran gainera arte, ukondo eta sorbaldak doblauko zu atzerutz, bularra zabaldu, eta botaten atzerutz bueltauko zara. Eta zure bekoki hori bera begira jarriko zu. Ez dako zetan ikutu lurra. Hartu berriz pelbisa igo borobilu aurrera. Eta hemen ukondo eta sorbaldak doblau, aurre dana zabaldu eta atzera. Berriz. Eta azkena, sudurretik hartu, eta hor, goxotasun horretatik bota atzera. Oso ondo, pelbisa jaso, esku arterutz begiratu, hanketako bihatzak aktibau, eskuak dauzen lekuan mantendu, pelbisa atzera, eskuak inlurra bultzatu, belauna jaso, eta hankak luzatu aurretik imaginau guruzula zure gerritik atzerutz oinez joan atzera eta gora, zure aldaketatik burua soltau, agua soltau. Begiratu oinan arteko huekorutz. Ipurtezurra gora begira jarri. Imaginau guruzula zure gerrisa aksiletatik urrundu. Zure kurba lumbarra apurtxo batez arkeau moduan. Zure sorbalda belarretxatik urrindu, lateraletara zabaldu bebai. Eta hankak banan-banan luzatu seketa, loi bat lurrerutz proiektau ez dako zetan ikutu. Gero doblau belaun hori eta bestia. Sudurretik arnaztu, poliki-poliki hanka bakoitza. Oso ondo, gelditu ingo gara momentutxo baten hanka bisak luze alderantzizko ube. Eskuak lurrian dauzela arnaztu, bultzatu, besorrik aktibo, bihotzerutzekarri. Bihotzetik urrundu zure pelbisa eta taloiatik lurrera bueltau. Begiratu eskuan arteko huekoruz doblau belaunak eta hemen pauso luziak hankak eskutara ekarteko. Hankak aldakan zabalera noinguan. Eta berriz gurutzatu eskuak, Zure eskerreko eskua eskumako orkatillera, eskumakoa eskerrekora. Doblau belaunak eta berriz pelbisa gora eta bera, eta guazin gora kontaktu hori galduarik, zure gorputzakin. Igo, berriz bezarkatu,
hankak ez, ja hor pelbisa gelditu, besarkada hori soltau, eta berri zabaldu oinak esterian zabalerara. Bale, orduan ingu berdina beste aldian. Arnasi hartzen eskua gora. Belauna doblau, ez, pelbisa famosara igoten gorutz, zure tronkua hankan arteko gorutzeka arteko pixu, oin eskumako hankara, eta arnasi hartzen eskerra atzera. Zenbat aderuan gota atzera? Bueno, pelbisa bajau belaunan alturara, aurreko belauna orkatian gainera, eta atzeko hankia luze gelditzeko beste. Pelbisakin zirkuluak. Ez aldera. Ondo. Aldatu. 3 edo 4 arnasketa hemen. Bale, eta hor geldituko zara, belauna apoiau, enpeinea apoiau, eskua apoiau, pelbisa atzera, aurreko hanka hori atzera. Bale, guazen lehengo lekura. Bai, orduan, zenbat, zehingo lehenengo ipurdixa taloitarutz, eta gero eskuak luze, bai? Eta oinengo tolatu, baina beste aldera. Orduan, ni fango nahi zoin, lurretik aldoten gertuen. Ez, nire bularra fango da hor lurretik aldoten gertuen. Kontu zukonduak asko zabaldu barik. Eta bularra eskuan artera egiten danean, ez, gora igokot, pelbisa bajaukot, eta borobilketan atzerutz fango naiz. Venga, hartzen, fango naiz hor gertu, ez? Pelbisa bebai. Eta gero, atzera. Venga, beste bi. Ondo, guazen berriz alderantzizko bera. Hanketako bihatzak aktibau. Eta ez, eskuak ondo zabalik, eskuturrak esterian aurreko parteari hor paralelo, bultzatu. Eta zure, lehenengo ez, lurretik, gurozu zeirurutz joan zure ipurte zurretatik. Pentsau gurozula pelbisa gora igon eskuari pixuak entzeko. Bai, hemen gurozu lepua lehundu, mandibula hori lehundu. Ez, eta gurozuna da bebai sorbaldak apurtxo bat zabaldu lateraletara. Hankak luzatu zeke, zilborra apur bat ez, saietetarrutzeka harri. Hartu beste arnasketa bat, eta kasu honetan ningune izango da eskuakin oinez atzera. Eskuakin basoiaz. Hanka plantak apoiauko dia, belauna doblauko zuhor, eta berriz gurutzatu ingu, bale? Eta belbisa gora eta bera, gaurrola ez, izango da gure modua, igoteko, eta ez, oingoan ninguna izango da besua gora eruan, bularra apurtxo bat ez, hor zabaldu, hartu arnasia, eta besarkatu ingo zara exhalazioan, begisak itxi. Eta gelditu momentutxo bat hor, bueno ez, besarkatuta. Eskertu berri zure burua eta jaso opari hori zurekin egoteko momentutxoa hartzeatik. Ondo poliki hor desegin, egisa zabaldu, geldituko gara ez. Hemen zuti gure hankak aldakan zabalera. Eta apurtxo bat aktibauku. Orduan, arnasi hartzen dunean, besua gora, taloia gora puntilla. Botaten dunean, besuak zabaldu lateraletara, ez? Taloia bera eskua gorputzan ondora. Palmerian arnasketia beste lau. Kontzentra, gurekiekin batin, ez? Pausa txikitsua sartu zeke inhalazioan ostian, exhalazioan, ez? Zabaldu eta besuak zorbaldati bera doia zenean taloia bebai. Zaiatu itxegen kamara lenta. Lehuntasunetik, ez? Espektatibak soltaiten. Beste bi. Azkena. Ondo hartu bieskua gora, taloia behian. Hartuko zu eskerreko eskuaz eskumako eskuturra eta botaten dozunean eskerrerutz inklinauko zara. Eskumako lateral dana sentiuko zu luze. Arnastu eskumako lateral hori luzatzeko intentzioaz.
Bota eta aire urtetzen denean inklina bapurtxa bageixa bezkerrera. Inhalazioan ja erdira, eta aldatu eskumako eskua eskerreko eskuturera hor bota. Hartu luzatu bilateralak, eta botaten eskumarutz fan, Gura oso resistentzia punto bat jarri zeke eskerreko ukonduaz. Gelditu pare bat arnazketa, eskerreko laterala luzatzen begixak itxi. Tekarri arretia zure gana. Oso ondo, inhalazioan erdira, soltau zure eskuak, hor baja obera, sorbaldari zirkulotxo batzuk emon. Beste aldera. Oso ondo, alduko zure edo, eskuak heldu zeke, edo hartu eskerreko eskuaz eskumako eskutura eta ekarreko zure eskerreko gerrialdera, bai? Orduan, geldituko da zure eskumako belarri eta sorbaldan artean espazio gehiago eta ekarreko zu eskerreko belarrixa eskerreko sorbaldarut. Horpegisa lehun arnastuko zu eskumako lateral horretara. Begixak itxi. Eta sentiu hor zure eskumako lepo alde hori lehuntzen, lasaitzen, lagundu arnaziaz. Oso ondo. Poliki erdira. Eta ingozune izango da beste aldera etorri, hartu eskumako eskuaz eskerreko eskutura eta lagundu ekarten zure eskerreko eskua hor eskumako gerrialderut. Eta oiningune izango da eskumako belarrixa eskumako sorbaldarutz eta hor beste paroitxo bat, beste 3 edo 4 arnazketa poliki. Mandibulia lehun, albozu mingaina bekarri zeke hor paladarrerutz, gorutz. Sudurretik hartu eta bota. Sentiu, konektau eskerreko lepoalde horrekin. Azkena? Oso ondo. Eta hemendik poliki fango gara jasartera. Eta bukatuko jasarria, bai? Orduan, ni bloke baten gainean jasarko naiz, gura oso alturatxo bat hartu, jasarrizeke hanka gurutzatuta edo bai jasarrizeke, zure taloian gainean, bai komendixaku jasartea gure pelbisa belauna baino gorau, Horregatik hartzen dut blokia, altura bat emuteko, eta jasarri beharrian belauna pelbisan gainetik, bai, kokatzeko belaunak pelbisan alturan edo berau. Bizkarra luzatu, horra apurtxo bat sorbaldak lehundu, zure besuak relajau, eskuak deskantzau iztar edo belaunetan, mandibula eta aurpegi hori lehundu eta begixak itxi. Eta hartuko zu oinez, azkenengo momentutxo hau, apurtxo bat, zure barruko espazio horrekin bat itxeko, bakarrik zuk ezagutzen duzun, espazio intimo hori babeatu, zela dauen ikusi, inungo juizio barik, iritzi barik, analizi barik, bakarrik ezagutzeko, intentzioakin. Eta hor, barruan dauen horreri espazio bat zabaltzen, bezarkatzen, onartzen, erresistentziak papurtxo bat soltaien. Jauzela dauen zure gorputz fizikoa. Eskaneotxo bat intzekez, errepasotxo bat oinetatik hasi, bururaino, beso eta eskuak bekontutan eukiten.
Eta, bueno, fijau zure aktibidade mentala beba izela dauen. Eta zerbait aldatu bada hasieratik bukaerara. Euki kontutan, zuk bakarrik ez, inozula zure arnasketiaz, gorputzez, fizikoan mugimenduaz, eta bebai ez, jarrera ireki bateri esker. Ingo eskuakin zirkula handi bat, zabaldu zerurutar nazi hartzen dozuia. Eta elkartu eskua goixan, linea zentraletik baja bihotsan pareraino, eta hortzen gelditu. Ekarri okotza bularrera. Eta hartu hor tartetxo bat, zure burua eskertzeko. Zurekin egoteko momentu hau oparitzeatik. Zerbait polita esateko, zerbait goxua. Entzun gura dozun zerbait, esan zeke zure buruari. Irribarre bat bezkein izeke, beste batzeri eskintzen xatzun moduan. Eta inklinauko gara aurrerutz, eskertza hori adierazteko. Eta nire eskertzia jaso, eskerrik asko. Namaste. Eta poliki inkorporau zeke. Begisa zabaldu, eskua soldau. Eta eskerrik asko, molako, zurekin egoteko, momentu txori hartzeatik, saiotxo, zerbait motza, baina, seguru zure barne egoera hori, purtxo bat aldatzeko balixo izan dauela. Edozein komentarixo, dakotzula idatzi, gustora jasokotzuet, eta, hurrengora arte. Agur.